Eta ala bazan, ala ez bazan, sardadilla kalabazan. Non dago ipuin on baten sekretua? Pertsonaietan, istorioan edo bukaerako irakaspenean. Agian ipuin on baten sekretua nola kontatzen den, zene kontatzen duen datza. Baziren egun batean, sukalde batean, sukaldari bat eta ipuin kontalari bat. Eta halako batean, sukaldariak sua piztu zuen, eta ipuin kontalariari galdetu zion sukaldariak. Ipuin kontalari, zein da sekretua ipuin on bat egiteko, kontatzeko? Basoa sukaldean bezala, osagai onak, ondo nahaztu dena, eta gero jaten duena. Ipuinak ere jaten dira, ordu zer da garrantzitsuena? Agian entzuten duena. Gustatzen bazaio, entzun duena edo jan duena. Ados. Sukaldaria eta ipuina kontatzea antzeko zerbait da, ezta? Norbait eso ziteu, gixea biteu, bestiak iren txiteu, eta goxatu inbiar du, ezta? Ados, bueno, goen kontatuko izkiu sekretuak zehatz mehatz ea nola iteun, aldi berian ipuinen bat kontatuko zu, ezta? Motza baino bai. Motza baino bai, eta guk errezeta bat ingo deu eundoguare bai, lehatza, saltxa berde berezi batian, eta lagungarri pare batekin, dena boro bila gelditzeko. Adi lagunak oso zaio polita datorreta. Bueno, Iñaki eta lagunak, kontatuko izuez pausuz pausun nondik noa ebliko gehan, ados? Bueno, hemen ingo deuna da, ikusi zuen lehatza galanta da gaula, lehatzon ingo deuna da buruak endu, egosiko deu ontzi batian, ur gutxikin, zergatik nahi deu gelatina guztiatea, gero esango izuez zertako pilpil batiteko, hemen guen esplikatuko izuez nola. Baina, gero, bestalde, ingo deuna da, xolomo bat atea, eta xolomo hori saltza berdian ingo deu, baina oso saltza berde berezian. Ingo deuna da, xolomua markatu ostian bertatik ateako deu, hor bertan gurinetan ingo deuna da tipula ondo gorritu, tipula gorritzen deunian botako izkiau ziazerba hauek, eta bertara salda botako deu, arrai salda. Ze ingo deu gero, hoi dena birrinduko deu, birrintzen deunian lehatzan puxketa berriro sartuko deu berruen, orduan izangoa saltxa berde bat, baino ziazerbana. Ipuin honek usain goxua dauka. Bai, badijua, mamila ateako jo honei. Gio, ingo deuna da, hemen dazkau porruak, eta porruak ingo ditugu hemen oiazko saldan egosi. Egosiko ditugu eta utziko dugu urdana murriztu arte. Zertako, hola pixka karamelizatuta dana ingo da. Eta porru hoiei ingo diuna da gero gainetikan pilpil saltza bat. Pilpil saltza iteko ingo deuna da, baratzuriak oliotan gorritu, eta leno buru horrekin gelditu zaigun sukua, gelatina hori, botako dugu. Oli joan gainea, ipuinean afpeila gehatzen nahi zaik, Bai. Eta ingo deuna da, pilpiltxo bat, gero porruak plateraratzen ditugunean, gainetik pilpiloi botatzeko, aberazteko. Orduan, bagoaz, lehatza saltxa berde berezian, porruak pilpilakin, eta maitzeko ingo deu txirlak saltza berde klasiko batian. Guain bai klasikoa jungo geha, bale? Ipuin baten zorgina. Hemen erraz ingo deu. Batzu ja ondo txikitu, jarriko deu peresilakin, geho ardo txurila botako dio, eta bukaeran salda pixkatekin irikiko ditugu txirlak, eta plateratuko ditugu lehatzan pusketa, porruako eta bukatzeko txirla ondo bat. Earra ipuina, ez da? Lapikua eta hemen gozea bat falta zaizu eta zorgina. Ipuin baten zorgina. Bueno, zu lagunduko jazu, beitu, tipu lau ingo zuna da txikitu, lauki txikitan ingo deu, eta gero nik ja markatzen tenian arraia, horateako deu, eta bertan jarriko deu. Baina nik bi kasuela jarriko ditut, alde batetikan burua egosteko, eta bestetik sartaian gure lomua markatzeko, bale? Venga, eta hau esan da, hasiko gea ipuina kontatzen. Bale? Zer? Ipuina, nahi duzu? Esan dut esategatik, ipuina, gaurko saioa ipuin bat izango balako. Garai batean, bakizu nola egiten ziren, nola sortzen ziren, nola da hori
errezetak. Nola? Batzutan nik uste kasualidadez, ez? Bai, badago bai, ipuin bai. bat oso politia, zatika kontako bizut. Bota? Bitu, pasen behin, gizon txirua, eta ezekan jateko, ezerrez. Bai. Eta orduan juten zen, herri eta esaten zuen, janarea jateko zerbait emango diazu, eta kalarreko jendeak esaten zuen, ez, dizut zer emango, zu zer emango diazu horren truke, eta ez dakate zer, eta hola ibili zen lau egun, jangabe, Bai. eta bakizu, kozea dakasunian tripa zorria jartzen da, eta burua martxan, eta darrepente esan zuen, bai, ez diazu ematen jateko, baino, bilanik egingoet janari berezila. Bai. Bilar amabitan, etorri. Eguerdian, hemen herriko plazara, tekusiko dezu eze janari goxoa prestatuko da, eta jendea farrozka, zuk ez da kaso zer prestatuko dezu, baina oso jarritu zurekin. Jarritu eta jarritu pinak. Bueno, historia da, etzioela jaten eman, eta hurrengo gunean beha prestatu bertula janaia. Bai. Hortan gehatuko beha. Gero jarrituko dugu. Eske jarraitzen baditu puñakin ez naiz hasiko lanean, osea, bez. Bueno, eta zelakua da ipuin kontalari baten lana, Iñaki? Niretzako polita. Baita ere batzutan saia. Bai, Ze oso bakartia da. Bakartia da eta gainean hainbat jende gure lana ez du hartzen aintzat. Ematen dugu garela, bueno, ez garela ezer eszenatokian edo nola esaten da arte munduan. Zergatikan? Ipuin kontalariak. Zergatikan, ez dakit, jendiak esaten du askotan. Ipuin kontatzea oso arresa da, ze tontakeria. Horregatik ordaintzen Gaizki kontatzea, gidatzia bezala, gidatzia arresa da, baina ondo gidatzia beste historioak. Ke desastre egin dekipulakin, baina bueno, azkenian... Lasai nago, zu lasai. Azkenian, ze gertatzen da ipuinen asuntokin? Batzutan ez dakagula ez da izenik. Zuk adibidez, antzerlan bat dagoenian, kartelean jartzen du nork egiten du antzerkia edo ze talde. Ipuin kontaketan, gehienetan ez, gugea, arratzaldeko bostadetako ipuin kontalaria, jazta. Ja, eta ez dakazu Iñaki datorri ipuina kontatzea. Ez, eta niretzako oso importantea da, ze azkenian nire lana da. Nik honetaz bizi izan naiz 25 urte. Eta horrek ez desan nahi ni naizela ipuin kontalari ona, ni naiz ipuin kontalaria. Jazta. Baina nik kontatzen dut, orduan gustatzen dut ditzaidake nire izena esatia. Eta polita da mundu hau, bai, zoragarria da. Ze konturatzen zara oso hitz gutxiekin, nora aldatzen diren txikien aurpegiak, edo nora aldatzen diren helduen aurpegiak, edo nora aldatzen diren helduen aurpegien txikien aurpegiak ikusten dutenian martxan, eta hori niretzako zoragarria da. Eta esaten desunakin, zenei kontatzen izkiozu ipuinak? Bai helduei, bai gaztiei, odanentzako zuzenduak dira, edo... Jendea pixkat okertuta dago. Pentsatzen du ipuinak beti izan direla horrentzako takeba. Ipuina beti izan dira normalean helduentzako edo familian kontatzen ziren. Vale. Baina orain dela gutxi arte, Orain dela gutxi. Jendea biltzen zan zutonduan, telebista zegoen, eta ze egiten zuten, ipuina kontatu. Ipuina kontatu eta entzun, eta orduan familia osoa biltzen zen. Piskat ipuina raroa bazan edo berde edo, ze esaten zen, gaztelania esaten zuten, hori nola da, hai ropa kolgada, hola. Eta karo, horrek esan ezun, kontu zibili txikiak zaudela, baina txikiak hori entzuterakoan zeiten zuten. Adieon. Ipuinak azkenean dira, ikasteko eta gordetzeko urtetan gertatu diren gauzak. Eta horrexegatik ez askotan esaten didatenian. Bai, azkenean kontakizunak dira, ez da? Bai, da, urtetan gertatu dena gordetzea, hau eta belarri. Eta gainean polita da ze, nik ipuin bat zuri kontatzen dizudanean, zure barruan sartzen da, eta gero zu kontatuko dozu zure eraran, eta azten bazaizu sartuko dituzu zure gustoak, zure esperientzik, eta hori da politena. Osa, bakoitzai, pizkat zukaldian bezala hartzen nahi, zure errezeta zure erara iten dezu, eta gero zure ikutu ematen diezu azkenean, ez da? Ningo lehatza, saltsa berdian, baino nire ikutuakin, ez da? Eta zuk esan dezu adibide oso polita iruditzen zaize, adibide zukaldean, badaude jende batzuk dakatela, ez dakizen bat izar, ez dakizen bat eguzki, baino zure amonaren janaria beti gogoan dakazu. Dudik gabe. Hau da, askotan esaten diate, zein da kontalario berena? Eta nik askotan gurasoi esaten diozu zara kontalario berena. Zergatik, baina nik ez dakit, baina zu aita zara. Ja, eta zure sementzako zuzea ikurra. Hori da, ezke nit lotza dakat, ezke gaizki egiten badet, zure semea da eta zuzur zara. Eta guztiak ez gara hemen Superman, bakoitza egiten du, al duena. Eta lehen esan desuna, aurrentzako, edo helduentzako, familientzako, guztientzako, nire egia da, niri asko gustatzen zait kontatzea aurrei eta nerabei.
Helduei, gustatu zai, baina horretan erabe diala letxe, ze... Ze sentitzen dezu, behaiek isladatu iten dizue argita garbi, zer gertatzen nahi dan, ez da? Aurra gainean oso zorrotza da. Mutu gaina hau hemen sartuko ete bai. Guztokoz badu, bere ala iten du, beste aldera jo. Eta jun igual, ez da? Bai, edo boikoteatu zuzenian. Bai, aspertzen ari naiz. Ama kaka bada, Bai, ama edo bera, gazten dat kontakarik esaten, bueno, algu bezala. Zer ematen dit aurrak? Begira da. Osea, zu kontatzen hasten zara, eta derrepente ikusten dituzu aurrak edo gurasoen begiak. Horrek zer esan nahi du, bere burua martxan jartzen ari dela. Eta zu kontatzen ari zarena oso garrantzitsua izaten ari dela berarentzako. Eta hori niretzako da zoragarria, aurpegioiek ikustea. Eta politena da bukatzerakoan ezagutzen ezaituen pertsona bat etortzea eta esatia eskerrik asko edo txikiek besarka da handi bat ematia. Oida? Oida, da hononena, ez da? Eta adibes, nola lortzen dezu umeen arreta hori horre gotega? Ez daitezela, ez dakit, beste noa baitea oseo zertan hasi. Lapurketan ari zara. Ez bat bota, untxientzako eta bestia honea. Nola lortzen dezu? Lehenengo historio interesgarri batekin, ze historio guztiak ez dira interesgarriak, eta gero neri gustatzen zait edo nire sekretua edo nik esaten dut, igual nire sekretua dela, eta ez da sekretu, ez kontatzen gustatzen zait. Ez kontau, bestela ezin dezu kontau. Ez, baina gustatzea kontatzen zait. Ipuin bat kontatzen dezunean, horren helburua da, ondo pasatzea aurra. Ez ikastea edo heldua. Zerbait erakusten badu, ondo. Baina lehenengoa da, ondo pasatzea. Eta gustora gelditzea. Eta gero ezin dezu gezurrik esan. Ipuina gezurrak dira ez, historio bada. Eta aurrak, adibez nik aurrei askotan kontatzen diet ipuinak, eta badakite hori fantasia dela, baina fantasia munduan sartzen direnez ulertzen dute. Eta gero nahi ere gustatzen zaita asko kontatzea ipuinak oso simplek. Ez eizki gustatzen asko dekoratzea. Gehiagi bildu gabe eta gehiagi mareatu gabe. Hori da, azkenean nik bilatzen dudana da zure buruak ipuinak entzuterakoan zure ipuin hori dekoratzea. Azkenean da janaria bezala, zu pensatzen duzu hau egingo dut horrela, hau pentsate, hau ondo etorriko zaio honekin, hau gustatuko zaio, eta derrepente ni jatearakoan zuk egindako guztia igual nabaritzen dut, baina igual ez, igual nazten den nire garai bateko esperientzia batekin, usain batekin. Adibidez, zu ogila eta egiten duzu, ez? Bai. Karo, ni orion jaiotakoa naiz, eta aldamenean zeon garai bateko obradore bat egiten zutela, ni ipuina kontatezu ganean. Ni esan diaten ni nagola men pintxe, baina igual gaur nire pintxe izango zara. Bueno, gauza da... Ze ikusten zen duen okindegi hortan. Egiten zituen zea palmeritak, eta guri saltzen ziguten... Baki, frontoi onduan. Bai, eta saltzen zuten apurtuta zirenak, bost pesetetan, eta jendeak batzuk ez dakite zer izango da pesetak, baina bueno, zu justo, pesetetan pentsatzen den nire bai. Eta nik usain hori barruan dakat. Orduan, zu imaginatu, botatzen dezula zerbait gurina edo jaldeta, eta nire buruan martxan jarriko da, eta janari bera, desberdina izango da nire hauan, edo beste baten haua, ipuinetan bezala. Berdina gertatzea. Eta hori da gustatzen zaidana ipuinana. Entzuten duen bakoitzak, desberdina entzungo du, edo sentitu. Ona. Eta niretzak goi da, eta zuna ezu bakoitzak bere sentimentuak eta bere gauzak ateratzea, ez da? Eske nik esaten dut, bitu, nik ez dakitik da gero zerbait dagoen, uste ez, baina nire historiak gelditu dira jende barruan. Eta pertsona hori hil arte, ni bizilik egongo naiz. Guztiz, egoista da, baina ez eit importa. Eta gaina horri biliko da alde batetik bestera. Kontatzen alde batetik bestera, bai. Ona, Iñaki, ona. Bueno, hemen txein deuna, ikusi zue, lehen da bizi, nola ez, behitu ze txurilla da hone, behitu ze lehatza jarra da hone, eta egin deuna da, buruk hemen jarri, pare bat sobratu zaigun barazkikin da galditu zaiten honekin, hau baina idetela da ondo murriztia, gelatina danakatea, gero pilpila iteko. Eta hemen, prejitu deun lekuan lomotxua, indeuna da, barazkik martxan jarrin, eta jungo geha bitarten erreportai bat ikustea, ados? Eta gero ni kontatuko dizuet ipuñaren bigarren zatia. Irrikitan gaude, baina itxoin ningo deu erreportaira jungo geha, perresila nola azten ikustea Joserrana, artista da, gurekin egon da dao, eta handakazue berrizo. Guazen bertara. Kaixo, Joseba, hemen txenago berriz zurekin. Bakizu, Joserra Mikeo,
Etxetxo barazkiaken baratzetan gaude, eta gaur, zuri oso ezaguna ingo zaizun barazki bat ikusiko dugu, perrexila. Ikusten ez dutenez, hemen gure baratzean perrexila daukagu, ja loratzen hasia dago, baina oraindik ere aukera ematen digu bere hostoak jasotzeko. Eta dakizuenez, perrexila Mediterraneotik datorren landare bada, eta, sukaldean erabilera anitzeko hosto bat da, ez? Asian ez ezik, nik uste mundu guztian erabiltzen dela, sukaldean, eta erabilpen, asko ditu. Infusio gisa erabilizakegu, aliño bezala, eta guk gehien bat erabiltzen duguna, salsa berdea egiteko. Eta gero ditun propiedadeak, bai K, bai C eta bai A vitaminetan oso aberatsa dela. Perrexila bi mota ditugu. Bat kizkurra eta bestea lixoa. Kizkurra zaporetxoa bada, eta hau lixoa da, politagoa eta dotoreagoa. Erabilera anitza ditu, bai infusio bezala erabilizakegu, eta baita ere kondimentuak egiteko sukalderako. Ikuste dezunez, hostoa aprobetxatzen da, baina surtoia ere aprobetxagarria daka. Eta gero, landare nahiko gogorra da, baratzean, ez du halako zaintza bereziri behar, gehien bat txikia denean belarrak kendu, eta gero bere hostoakin indarra hartzen duenean, belarrak ez diateatzen eta zaintza gutxikin nahikoa du. Estula katarroa eta bronkitisa sendatzeko erabiltzen da, eta zistitisaren aurkako sendagai bezala ere erabiltzen da. Eta bestalde, efektu diuretikoak ere baditu, perrexilak, eta bestalde, zorrien kontrako botika bezala ere erabiltzen da. Eta baita ere, ahoko usaia edo ekiditeko erabiltzen da. Eta baina ez dela, hanbeste urte, etxeko sendagileek erabiltzen zuten emakumeak aurduen gelditzen zeanean eta ume hori nahi ez zutenean, ume hori galdu arrasteko perrexila ere erabiltzen zuten. Eta bada gazti bat, bere umeak kabian arriskuan ikusten ditunean, perrexilaren azila bildu, eta umeai ematen diena, umeak hil eta arriskutik kentzeko. Gu perrexila espezie eta sendabelar bezala erabiltzen dugu, eta sukaldean erabilpen asko ditu. Bai kondimentu bezala, arraiakin, aragiakin, ez du ezagutzen tortilla bakaiuan perrexila sartziaz. Eta gero nik uste garrantzitsuena saltsa berdia egiteko erabiltzen dela, hori izan litzateke gehien bat. Eta memoria pixka freskatzearen, badakizute gure baratzan, hemen, nekazaritza ekologikoa lantzen dugula, eta gure barazki guzti hauek, ez dutela bat ere fitosanitariorik beraiekin, eta guztiz garbiak eta onuragarria dela jateko. Guk egin bat gure barazkiak salmenta zuzenera bideratzen ditugu, kontsumo talde desberdina ditugu, gehien bat Donosti eta inguruetan, eta gero dendan batera ere zabaltzen dugu. Denda pare bat oirura ero zabaltzen ditugu gure barazkiak, gehien bat hemen Oiartzun inguruan eta Donosti inguruan, hor ditugun dendotara ere zabaltzen ditugu. Joseba, hemen txegalditzen ez ni, etxetxo barazkietako baratzean, perrexilakin, zuen etxean hain ezagunaren perrexilakin, eta nahi ezun arte. Aio, Joseba. Ai, ama, Joserra, ze izango guan gure sukaldia perexili gabe, Argino notarrak igual ez ginean ez da existituko. Beti hiltzen zait. Baserrian, perexila beti hiltzen zait. Mekatxez lama, horren manditu aholko batzuk, eta ja ikasi dut, aurren guan iraungo igu gehiago, eta gaur esango zuz, ze saltza berdin diak zia zerbakin, lasaik, ingo dugu hor perexilakin betikua, eta gira esan, esan duen bezala, zenba gauzetako erabiltzen dan, ze aproposadan, ze barazki baliagarria, Bitu, esan desuna perexilana eta. Bai. Ipuñaren bigarre zatia. Venga, bota ipuñaren bigarre zatia. Etorri zan pertsona eta han, ja, dakatemen osagai nagusia eta oso celebria zuek ezagutzen ez dezuena, norbait utziko dit lapikua eta emakume bat. Bale, nik utziko izuta. Emakume utzi zuen lapikua eta ura norbait, herriko ura hartu hori doainik da. Herriko ura atera jarri zuen eta han herri osoa begiratzen, aber tiporrek zer egiten zuen. Eta, derrepente, gizonak, makutu bat hartu eta handik atera zuen, arri bat. Eta jendia, arri bat? Bai, arri sopa ingoet. Arri sopa. Baina hori, zuek lasai. Nik arri sopa ingoet. Ura bota, zutan jarri, arria bota zuen eta nazi zan itxura egiten. Zer goxua eta herriko jendia. Zurbildu, gogoratu batza zenian, ez ere eman jateko ez, un ere janaria da eta nere sopa da. Eta jendia zezan urbiltzen eta
baina, badakagu probatzea, eta, ez dakit, bueno, igual badakazue probatzea, baina probatzeko gauza bat egin beharko dezue. Berando kontatuko zute. Vale. Lanian jarriko gaitu, badakiu, ez ziotela jaten eman, geho juntzala, arrisopa egiten hasi zan, eta geotanak probatu nahi. Aber zetortzean gerokuan. Lagunduiak, batzu jaue zurituko ditugu, vale? Ingo deuna da, 8 aleola, lau berko ditugu, pilpila iteko, eta beste lau geho txirlentzako, vale? Eta nik ingotena da, porroak oiasko saldan egosten jarri. Ona. Eta ipuña hauek, adibidez. Zenbat esan dituzu, barkatu? 8 ale, lau batentzako eta lau bestiantzako. Zen arratza nahi, zen amak ikusterakoan, peina ez, gaina, goatzen dago, historias abokadozen zure etxea junitzala, txakurrak inda ibiltzenan piztinan, eta ariketak iten, eta ze baskari eharra prestatu zen hor pikote eharra humusak eta, humus kolore ezberdinetako eta goroitzen naiz. Bai. Bueno, eta ipuña hauek, oizuk inventatutakoa da, bueno, zuk asmatutakoa, edo bertzioak diata zure ganatzen dituzu zure ikutu ematen errezetakin bezala, edo nola iten dezu? A ber, azkenean, nik kontatzen ditudan ipuñak nerek oso gutxi ditut. Nik asmutakoak 2, 3, bai? Baina egiten dudana da, entzuten dudana, kontatu, baino lehen, nere egin behar dut historia hori. Hau da, nere ikutua edo nere usaina jarri behar diot. Bitu, jende batzutan ez du lertzen esaten dudan hau, ez? Baina aspaldin entzunen ipuin bat, ezagun bat egin nun Argentinakoa, eta beak idazten ditu historiak, eta oso historia polit bat idatzi zuen txakur bati buruz eta beldurrari buruz eta hola. Eta ipuina izugarri gustatu zitzaidan, oparitu zidan zea liburua, lehenengo saiatu zen abere, askontzen nintzen bere alabarekin, eta hola, baina hola, bai, Gabriela garabila, oso emakume ona jailda. Bueno, gauza da, ipuina izugarri gustatu zitzaidan, baina ezin kontatu. Toain dela urte bete, ja pasazala 20 urte, de repente eskola baten, txakurre buruz ipuin bat kontatzea pentsatu nun, eta nire buruak itzun, klak, ostras, historio kontatuko dut. Eta kontatu nuen, eta oso ondo atera zen. Zergatik, urtetan egon zalako nire labean. Batzutan, oso askar sartzen duzu barrun, eta berri ateratzen zaizu, eta batzuetan ez. Baina, nik gehienak kontatzen ditudanak dira entzundakoak, eta batzutan ere irakurri ditudanak, ze nik irakurtzeko arazoak ditut. Azkenian laguntzen diet aurre ipuñen bidez, eta hola, irakurtzen laguntzen diet, baino nik arazo ditut irakurtzeko. Eta zure arazoak irakurtzeko dazkasunak, ipuñen bitartez beti ikasiezu gehiago ikasi ahal izan dezula, edo horregatik hane bai animatu zea ipuña kontatzea, edo... Ipuin errexekin, deitzen direnak liburu albunak eta, gero bat oparrituko dizut, asko gustatzen zaidana, Oiek lagundu inaute irakurtzeko. Eta baita ere lagundu indiote haur txikieri. Badaude haur desentek. Adibidez, hau beti esaten dugu gurasoei. Txiki bat baldin badakazu eskolan, 6 urtekoa 6, eta irakaslek esaten bat dizu. Oso argia da, baino alperra, bilak batera, adi. Arazo badaka irakurtzeko, edo lektoeskritura, edo igual ez du ondo eramaten. Nahi du, baina ezin du igual, ez da? Hori da. Eta zeiten du blokeatu. Eta oso importantea da irakasle egotia. Ni zure antzeko arazo antzekoa izan dezatik. Ni irakurtzen, ni pixkat dislexikoa bezala izan naiz, da ni beti izan naiz, behin baino gehiagotan kontatu, eta hemen. Nahi zan, enekin irakurtzen. Nire arreba txikila ni baino asko zometa irakurtzen zuen. Da ni esatezien hori alperra nitzala, argila baino alperra. Karo, gu pentsatzen dugu irudiekin, eta letrek ez dakate irudirik. Hau zeingo izuz, txikitu? Bai, ingo deu, lau, xerretan, bai, hoi da, argina nozateun bezala, goen dana maia garbitu aurrena, bai, ikusi dut, bueno. Zaita hori da, hor beiko sakarrontzira bota, eta listo. Hori, irakurketan dena, ez? Azkenean gu irudiekin, guk irudiekin pentsatzen dugu, ze jendiaz da konturatzen, baino, imaginatu hau dala, P bat, bolta ematen dugu Q da, hola jartzen badegu A da, eta hori mugitzen da burun. Betu, guain esatekela ni beti B berren P jartzen nuen idaztekoan. Al revés. Eta orduan nik liburuen bidez, liburuekin barkatu, liburuk albunekin, marrazki asko dakaten, irudi asko daukaten liburuekin, laguntzen diet aurroiei,
irakurtzen, ze karo, igual, kostatzen zaizu asko irakurtzea letrak, baina irudiekin laguntzen basara. Horregatik nik liburuak marrazkiak ez bazezkanen ditun irakurtzen beti txikitan bai, no? Behin Brasilen... Elgartzen un liburu bat, atana letrak. Bueno, hau zuretzako. Beste bat, marrazki pio bat, hau irakurko nik. Ni behin Brasilera junintzan ipuña kontatzera, bai. Rio de Janeirora, eta hango atzen eiz. Eta portugues? Bueno, portuñol. Portuñol. Ja, astutak, baina, bueno, handan ulertzen dute. Eta justo esan ziaten, zuzea espezialista en primera lectura. Primera lectura dia liburu errexo hiekez, eta nizan nuen espezialista zuek esaten duzuelako, ni ez naiz. Eta esan ziaten, zergatik gustatzen zaizkizu hainbeste liburu hiek, eta zanien, eske dira pakarrak irakurri alditzazketen liburuk. Ja. Eta hola gelditu zian, baina bueno, ez da ezer gertatzen. Horein bai, irakurtzen dut, baina azkenian, irakurtzea liburu potolo bat, ointik niretzako oso zaila da eta lana bezala hartzen dut. Ja. Horrexegatik ni beti ikusiko nauzu ipuña kontatzen gehienetan liburu batekin. Ze saiatzen naiz aurrei esaten bitu, ni kontatzen ari naizena liburutik atera dut. Eta ordu nahi badezu hartu irakurri eta zure istorioekin. Ona. Eta ipuñak adibidez, Iñaki, ipuñak idazteko imaginazioa behar da, ezta? Kontatzeko ere bai, papelan sartzeko, pentsatzen dut, baietz, ezta? A ber, imaginazioa behar da. Ipuñak asmatzeko, bai, imaginazioa behar da. Hau erdi hartuko jau, honea, pilpilantzako. Eta beste erdi honei, hartuko zu labana hundi ja, eta hau pikatuta dugu, bale? Hauek honeako, bale. Bale, imaginaziorena. A ber, zuk asmatzeko historiak, bueno, imaginazioa, bai, uki behar dezu. Edo uki behar dezu entzuteko grina edo kontatzeko grina. Ze batzuetan, ez da imaginatu behar. Nik beti adibide bat jartzen dut ez, bakizu zein den, etxean kontatu dezakezun histori politena zuen adibide txikiei aurrei, ama eta aita nola ezagutu ziren. Han ez dago imaginaziorik. Baita hoi, segun ama kontatu, baita kontatu... Karo, eta normalean oso divertigarrik izaten dira. Orduan, imaginazioa behar da, bai eta ez. Euki behar duzu kontatzeko grina. Nik adibidez, txikitan asko gustatzen zitzaidan entzutea, Donostira juten nintzenean trenian, entzutea. Takordon, entzuten nuen azeiten nun kontatu. Hori bai, agian profesionala izateko goza bada kontatzea etxean, eta hori ez dago arazori, eta profesionala azkenean hontaz jatia, bai, behar duzu pixkat imaginazioa, eta jakin behar duzu zertan zaude. Vale? Zernetako eta zer gaiekin eba igual, ez da? Bueno, gaia baino, ni eske normalian ez detera maten gidoi bat. Ni juten nahi zara eta segun sentitzen dudan gauza bat edo bestea kontatzen dut, bai? Eta bestean, eta gero baita, bueno, erabakitzen den momentuan, eta baita batzutan erabakitzen dut, ze berzioa kontatu, adibidez, klasiko kontatzen dituzunean, ni guztaren zaizkit berzio klasikoak, baina berzio klasikoak oso latzak dira. Eta izkutatzen diagu horreik, karo, adibidez, beti izaten dut, nola da hori Durnezur eta olako. Karo, zuek gehienek ezagutzen dugu Disney kontatu duen berzioa. Guztiz la rosa, baina benetako berzioak. Ostras, adibidez nola ditzen zan hau, nire desastre utzen naiz, Zenizenta edori, zupak izu bere aizpak zirenak hemengo berzioan, estatun kontatzen den berzio baten Alicanten edo, aizpek sartzeko kristalesko zapatak hanka mosten zuten. Eta hori kontatzen bat duzu aurrak ulertzen, simbologia bat ulertzen du, baino, hori nezin da, eta horrexegatik nik adibidez, hori, ipuña kontatzen ditu danean, saiatzen ez kontatzen klasiko baldin badira, garai bateko berzioa. Politak izaten dira, eta ez dagoten arazorik, beti pesatu, aurra gaizki pasako du. Ipuin hori kontatu da urtetan, ez da ezer gertatzen, oso ondo itxita dago. Eta zerbait gertatzen bada, zu zaude laguntzeko aurrari, edo esateko, hau igual ez da egia, edo, bueno, laguntzeko. Ni adibidez asko gustatzen zaizkit kontatzea aur txikiari beldurrezko istorioak. Asko. Bai, eta beldurrezkoak, sartzen. Irurtekoik kontatu diet, hombre, bere mailan. Baina, zergatik, eske, beldurra pasatzen ez badezu eta onartzen ez badezu, gero ezin dezu egin aurrera beldurrari. Eta bizita hontan gauza bidanak barneratzen junberdia eta txikitatiko beto. Ipuña kontatzen dezu nian beldurrezkoa, ahotza
baldin bada beldurrezkoa, begiak ez. Eta begira da beldurrezkoa baldin bada, ahotza ez. Bestelak etxekin bildutzen. Hori da. Ados. Bueno, irrikitan gaude Iñaki, zure ipuin horren bukaera emateko, baina hurrengo erreportaian bueltan kontatuko zu, bale? Bale. Guain jungo gea gure etxea jatetxea, eta ikusiko zue aneongoan ere toko Ibai Joseba, gure zai, eta ikusiko zue galuziakin ze entxalada jarraindun. Oazen ikustea. Kaixo tokaio, Joseba Iruzta naiz, goratzen zara nitaz, hemen gaude berriro, gure etxea jatetxean, erromon, ea noiz etortzen zaren. Bueno, gaur honetan beste platertxo bat probatuko dugu, bale? Plater berri bat, ea gustatzen zaizun. Bueno, hemen eskaintzen dugun sukaldaritza, betiko sukaldaritza da, tradizioz betetakoa, errespetuz betetakoa, eta denboraldiko produktu guztiak aprobetxatuz. Bueno, eta gaurko honetan, denboraldiko plater bat prestatuko dugu, pausu guztiak errespetatuz, tradizioa eta gure lehenengo sektorea, arrantzaleak eta nekazariak. Ego gara sukaldera, bai? Gaurko errezeta oso erreza izango da, eta guri asko gustatzen zaigun egitea. Izango da, egaluzo entsalada bat, getxoko piper gorri erreekin. Ikusiko dugu zuen egiten den. Ikusten duzunez, hemen egaluzoa ja garbi daukagu. Eta ingo duguna da, 25 minututan ur gatzatuan sartu. Gatza barruan mantentzeko eta egaluzearen ur guztia barruan geratzeko. Hemen 77. urtean hasi ziren gurasoek egiten, eta gu mantendu egiten dugu euren sukaldaritza, baina, bueno, pizkat keinu modernuren bat sartzen, alik eta posible den. Baina, bueno, hori, errespetatu den behar da betiko sukaldaritza. Gure etxeako leloa, beti izan da hori, gure lurra errespetatu, gure produktuak errespetatu, eta aitaren etxea defendatu, beti. Jarraitzeko, basatuko dugu bazioko boltsa batian, eta egosi behar dugu 8 minututan, temperatura oso basu batean labean. 55 gradutan, besterik ez, 8 minutu. Horrekin lortzen duguna da, konfitau txikitsu bat egitea, erdi gordin, erdi konfitauta geratuko da egaluzea. Basiko gara, mosten egaluzea. Laguntzeko, getxoko piper gorri erreak. Atzo gauen erren ituen hauek, ja prest eukitzeko gaur, zuritiko ditugu, ja demoraldia maitzear dago, azkenengoak ja, baina begiratu ze nolako itxura duen piper honek. Zoragarriak. Gustatzen zaigu beti demoraldiko produktuak alik eta gehien erabiltzea. Lehenengo sektorerekin lan egin, arrantzalekin, nekazariekin. Eta, bueno, beti benik izan ditu hemen ensalada ezberdinak, udan, udaberrian, udazkenean, neguan, beti barazkiak, gustatzen zigu pilo, eta arraina bai. Eta, bueno, aldatzear pizka bat, udako ensalada, egaluz ensalada tipikoak, buratu zitzegoen hau egitea. Ez da eskabetzen burukoa, beti ohituta gaudela jatea egaluz eskabetzean, frigitua. Beste teknika berri bat ikasi genuen, eta horretan gabiz, enredatzen, eta gauzak ikasten eta probatzen, eta jendeari gustatzen zaio. Eta egaluzea maitzen denean, edo piperra maitzen denean, beste plater bat asmatuko dugu denboraldikoa. Eta konfitatu ditugu bebai, olio pizka batekin, besterik ez. Orain pensatzen ari gara, ospin olioa gero ensaladari jartzeko, bai? Orain igual kartan arrakasta handia duen plater bat da orburuak edo alkatxofak gorringoekin. Guk denboraldian erosten ditugu alkatxofak, konfitatu egiten ditugu, gordetzen ditugu, kongelatu eta urte osoan ditugu plater horretarako, eta super arrakastatzua, gustatzen zaio pilo jendeari. Eta horrez gain, bueno, gure etxea beti izan da, parrilla, sua eta sua. Txuletak, arrainak, onjoak, dana saltzen dugu parrilla. Bale, ikusten duzunez, baduko dana prestamen, hasiko gara gure plater antolatzen, bai? Bueno, tokaio, hemen duzu gure egaluz entsalada, getxoko piper gorri errekin. Ea noiz animatzen zalen, ona etortzen, gure etxea jatetxera, zure etxea bebai, Ego arte... Ai, ama, tokaio,
egaluxi horreze, mermelada ematezun da, piper hoiekin da, ama. Nola enago batuko iretaz, artista utzaizta, eta gaina netokaiua, eta gaina zukaldaria, besarka da hondi ba, jarraitu hortan, eta gu gurian jarraituko du. Hemen pare bat gauza horreatu ditugu. Bueno, Joseba. Egila, ipuña Aldez aurretik ja, egaluz esan duzula, guatzen zara? Bai. Tipua, bere lapikokin, ura eta harria botata eta jendian begiratzen, eta esan bueno, eta jendian, ni probatu nahi dut, ez, probatzeko zabit egin berdezuta. Zer egin berdegu? Ekarri osagai bat. Azkenia, zujan nahi badezu zerbait, bota beharko diozu harri sopari. Eta, derpente batek, ni tipula karrikoet, eta, baserrikua, eta kilometro zero, eta horako gozak, eta, botazun, garbitu gabe, batutan garbitu gabe ere horrek saboria. Bere xarmazekak, bai. Imaginatu, harriak ere, segun hondik hartzen dezu, bueno, beste gauza bada, ez? Eta, beste batek esan zuen, nik ekarriko dut, baratzurik, eta ekarri zuen baratzurik. Beste batek ekarri zuen, txal baten aragi puska, eta beste batek, eta herriko, biztanle guztiak, osagai bat hartu zuten, sopan bota, eta tipuak esan zuen, harria eta zuek ekarritako gozekin, 2 ordu egozi, loditzeko, zuek esaten dezu bezala, zoki zer, oso zaila da gero egitea, bueno, ni ez eta ateratzen, baina igual da. Beste gauza da, eta 2 ordu pasata gero, oin dago prest probatzeko, harri sopa. Bakoitzak ekarri zuen bere potua jateko, garai baten bezala, eta gure pertsonaiak, tak, potoiek bete, eta jendiak, harri sopa probatuta. Ekia, oso janari goxua egin dezu, harri sopa, ze ona da harri sopa. Eta tipuak, lortu zuen sopa goxo bat, herri osoa pozik jarri zan, eta beak pensatu zuten harriaren zaporia zela edo... Eta harria zan txantxa bat, ez da? Ai, ama. Historio bat, azkenian gozia dakasunean, zeiten duzu, buruan, marxa jarri. Goxatu, ona, goziak egin bakizutan marxa jarri. Hau behitu, pel xamarra dao, eta hasi naiz ligatzen, hemen bota ezukua arraian buruana. Eta olioa batzuak egin deuna. Eta hemen pilpila, baina epela dago, utziko dugu pixkaten, da ikusiko zuen, pixkate peltzean nian, beste golpeat emango jot, eta lodituko zaigu bikain. Hemen ningo etena da, txirlak, saltza berdian, eta zu laundu berdiazu. Lehatzan saltza berde hau, bertara bota, birrindu, eta bertan jarriko dugu. Beste lapikoan. Agustia, bertarago. Berta, bai, nazu mingaina batekin hobeto? Total, bai, mingaina ondo moitzek eta, heldu. Hori esaten du amak. Hori esaten du amak. Bai. Vale. Bueno, eta hemen ikusi zuen, saltza berditeko, batzu ja, pixkat, baina korritu ez, pixka zukaldatu. Kolori hartu baino lehenu, bota berdizkeu gainuntzeko osagaiak. Eta hemen behitu porrua ja txirrik itxarraka, nola izaion saltza ana murrizten. Dena murrizten utziko deu, geho, zeingo deu, pilpilakin gainetikan goxatu. Bale, hemen inbiar deuna da. Batzu jonei, aurrena... Garbi, Irin pixar, oso ondo, ezin hobe, garbi eta argi, onaiz. Hau, tori, birringailua sartu, eta eman eurra, lasai asko. Hemen ningo deuna da, zan deuna, batzu ja, goxatu deu pixkat, irin pixkat, eta gainuntzeko prozesu ingo deu. Hore behitu zezaltxa bere zein deun gaurre bai, Irin pixka bihar du, gehiagi gabe. Vale, hau ondo. Bueno, eta Iñaki, helduek zergatik ematen dio hain garrantzi gutxi ipuñei? Filosofo da sukaldari. Epa! Helduek zergatik ematen diogu garrantzi gutxi. Beldurtzen gaituelako sentitzea aur bat izango bagina bezala. Bai, igual beldurra diogu... Dan politakin, Igual beldurra diogu barruan daukagu sentimentu hori heltzea. Igual beldurra diogu entzutea entzunez nahi ditugun gauzak. Agian esan digute edo erakutsi digute gutxi entzun eta gutxi kontatu arriskutsua dela. Agian konturatzen garelako ipuinak arriskutsuak direla, ze buruak martxan jartzen dute, eta imaginazioan. Eta ez da komeniala. O jendia bildurtu itea, jendia igual bere konfortetik ateatzea. Ez dakit konfort, baina... Bai, nik uste dut jartzen dut aitzakia hoi zarren gauza dela, eta horrela ez nahiz enfrentatzen sentitzeari. Eta oso importantea da sentitzea, eta negar egitea, eta farra egitea, eta dana egitea, eta disfrutatzea ipuin batekin edo historio batekin. Osea, ni goatzen naiz, gaztetan, amaren herrian, beti emakume bat Gonzalak, beti kontatzen zuen historia bera, baina nirezako zen ipuin kontalari oberena, eta itxoiten nuen,
uda guztietan joten ginearara, eta itxotonen, noiz agertzen zen zea, kontatzeko historia hori. Eta beti igual kontatzen zuen, baina niretzako oso garrantzitsua zen entzutea, ze beha kontatzen zuen forman, oila adetxe zen. Karo, zergatik da horre bizkutsua, pixkata saltzeko erantzuna, nire burua mugitu du Gonzalak. Eta beraren gandik gauza asko ikasitut. Bizitzeko gauza asko. Zepatzutan ez dezu behar ikastea lau karrera jakintxoa izateko. Eta hori ahazten ari gara. Hainbat zarrek oso jakintxoak dira. Eta gero eta gutxi entzute jo helduei, ez da? 3.000 urtetan gordeit ditugun historioak, galtzen ari gara 60 urtetan. 60 urte pasa dira edo 30 urte da galtzen ari dira. Eta penagarria da. Arrazoi guztiakak. Eta igual horrexegatik, baina gauzat esango izut, egun baten ipuin kontaketa bat baldin badago helduentzako, jun zaitez. Eta Euskal Herrian oso ipuin kontalari onak ditugu. Eta gazte batzuk oso potente sartzen ari dira. Eta zuk ere bai helduentzako zuzendutako ipuina kontatzen dituzu, edo ez? Azkenian nik ipuina kontatzen ditut. Vale. Helduei igual beste formaz kontatzen diet, edo sartzen dizkiet ipuin barruan sartzen ditut txaskarriok, edo nire tontakerik, desberdin. Baina baita ere gauza bat esango izut. Ipuinak ere erren induten. Errein dizue, bai, Oin dela 2 urte, derrepente nire buruak pentsatu zuen, ipuinek ez dute zertarako balio. Eta buruak intzun, klak. Zergatikan? Egun baten ipuinak kontatzen ez nuen disfrutatu. Eta ez nuen disfrutatu entzat nuen, utziko dut kontatzeari. Eta bakizu zer egin nuen? Hasi nintzen beste nire hobi batekin. Txakurrakin? Bai. Nire hobia da txakurra. Ikasi nuen pixka laguntzen txakurrei barazo muskularrak eta ezurrezkoak dazkatenian, eta montatu genuen zentro bat nitan ere bikotean, eta oin horretan gaude. Baina baita ere berriz voltatu nez ipuñeta. Ze nire buruan astuta zegoenean junintzan gasolindegi batera, gasolina hartzea, eta derrepentean ordaintzera junintzan, eta kajeron zegoen emakumeak esan zian, Iñaki, karreteroa iztani. Ostras! Eta emakumea ez, gaztea du, aurra. Eta esan nion, baini naiz, eta nola ezagutzen oso. Nik entzun zaitut ipuina kontatzen liburutegi honetan. Eta asko gogoratu nahi zurekin, eta kontatzen dizkenera horrari zuken kontatutako historia, tartalorena ez dakiz eta errepente konturatu nintzen. Ostras, garrantzitsu dira ipuinak. Eta han hasi nintzen, benga, berriz hasiko nez, eta gero Bartzelonako lagun batekin, hori nola liburuekin egiten dula lan ere, hasegea proiektu batzuk egiten, erakusteko liburuk, eta nola irakurrita bar, eta horretan, oin nago, 50 txakurregin, eta 50 ipuinekin. Baina oin berriz gogotxu ipuinekin, berriz gogotxu. Egia esan, gauza batzuk utzin behar izatea berriro bueltatzeko, eta berriro gozateko. Ikusi zuen, hau indauleno markatu, barrutikan dago xamurra, hileia gordina, baina bero gehiegi gabe, aigea bere barrua egiten. Hori liburu bada. Hau liburu da. Hau beste bat eta hau beste bat. Inberdetena da, pilpila aberrostu zaiten eta ligatu ingo deu, eta behitu, hemen jarri txirlak, eta hemen lehatzea, erra puña indiuna, Zu zea hori egiten ari zaren bitartean, ekarriko izu gauza. Bota. Bueno, ikusi zueneke, 2-3 gradu galdu ditu, eta ja beste histori bada, harrapatzen nahi da. Bueno, kontatu izu dana. Zeipuin kontatu izu dut, arri-sopa, ez? Arri-sopana, arri-sopana. Arri-sopa esan dut, arri-sopa. Nik opari bat ekarri zut, asko gustatzen zenan liburu bat. Izenburua du, hile bat sopan. Hile bat sopan? Bai, neska bat ez du nahi sopa jatia, eta jaten nazten danen. Bai. Uli badago eta gauza arraro bat gertatzen da, hartu eta irakurri. Guretzako liburua da, erresa. Oso gauza gutxi kontatzen, oso letra gutxi dituna, baina gauza asko kontatzen dituna eta oso polita da. Nik badakit akazuela zen metala ba, bai. Aber gustatzen zaien, bale? Seguru bai ez, Iñaki, hore bat, hortxe utzi, hementxe, inoa egun gabe. Ona, eta hori, nundik ganatzea, zukindako, zukikidatu zerbait, ez? Ez, keba, ales nobez egindako liburu bada, eta guri di pertson, tipo batek marrosten dula oso ondo beak egindakoa da, baina neri asko gustatzen zaren ipuina, da rosegatik ekarri zut. Mila eskerrik asko egia esan. Zuri. Plazerra hondi bat. Egia esan ze ondo pasantu nun, bere etxen, txakurrekin igeri, txakurrek nola formatzitu zuen, Bueno, txakur berezik ez da. Bai, arazo gazkatenak gehienak. Baina polita da, baita ere... Oso polita. Asko ikasten dezu animaliekin. Eta, por cierto, nik kontatu dizut
ipuña, Bai, baina nik igual sopa hori gero probatuko, ez? bai. Horre, niko iriak urtzen nahi naizenean, zu jaten geldituko zea. Bueno. Hemen botako jotola bastarretikan, beste aldetikan bai. Beitu saltxaberdien horrek etzun pentsatzen, zia zerbakin inbergen nula. Ba, hemen dago. Hola, xeutziko deu. Venga, beste pixkate, bai, ja saltxa indeula. Botako dio hemen. Hoi listo, falta zaigu historia bukatzeko. Pilpiltxo hau bota porruen gainetikan. Eta, kusezu ere hau zeberezin deun, saltxa murriztuakin eta oliluakin. Bueno, bagoaz, esan bezala pilpila bertara bota, eta behin batean, sukaldari batek eta ipuin kontalari batek platertxo bat amaitu zuten. Egundokoa zen, eta platerian ez zuten baterez utzi, baterez. Eta ala basan, eta ez basan, sardadilla kalabazan. Eta hori joko emakun batek esaten zuen bezala, eta gerdadilla, bitxoriko plazan. Ona, lagunak. Bueno, hemen dagazue, eundoko lehatza, porru, eta txirlak. Eskerrik asko horrez egotegatik, eta mil esker etortzegatik, ipuña kontatzegatik, eta nola ez, eskutzik ez etortzegatik. Disfrutatu. Goxatuko dugu, eskerrik asko. Venga. Agur. Erarte.